10 puntu eta honela 12ak osatu arte. Santurtzik 9, Oriok 8 eta bar. Eta hirugarren txandako lau ontziak prest dira, hasi dira lanean, Izuntza lehenengo kaletik, Astillero bigarrenetik, Santurtzi hirugarren kaletik, eta Pasai Donibane laugarren kaletik. Txampa bizi-bizian, San Juandarrak ederki abiatu dira, baita Santurtziarrak ere, epaile kontzat eman dute, hirugarren txanda, eta hor dira laurak lanean. Izuntza Lekitxarra iaz playoffetarako selkatu zen, baina ez zuen San Miguel Ligara igotzerik lortu. Josua Goitiz entrenatzaile eta patroia Iñaki Goikoetxea Xagu betikoa de asko daramatza. Lekitxarra ontzian, aurten ere helburu horixe dute, playoffetarako selkatu nahi du Lekeitioko traineruak. Badakite aurten, iaz bezala, iaz Kaikurekin gertatu zitzaien bezala, normalean Astillero oso aurretik ibiliko dela, eta bigarren toki horretaz jabetu behar dute. Hor dira Astillerokoak, San Jose 14garrena, entrenatzaile Jose Manuel Francisco, Galiziarra. Eta patroia Cristian Garma, iaz Castron aritu zen, aritu baina gehiago Castrorekin zuen fitxa, ez baizen batere aritu, arazoren batero bestere izan zuen, eta aurten Astillerorekin da, eta Joseba Arbona San Juandarrak ez du lekurik. Astilleron, Santurtzi, Santurtziko sotera historikoa, Ibon Gaztainazpi, entrenatzaile Orion 19 urte egin ondoren, Santurtzik eskaintza egin eta onartu egin zuen, Joseba Fernandezi eskaini zioten lehenik, San Juandarrarekin gora beraren bat izan, eta azkenean Ibon Gaztainazpiri eman zioten aukera eta Oriotarra Santurtzirekin ari da, apurka gora egin nahi du Santurtzik ere, eta laugarren kaletik Pasai Donibane, erreka ontzia, Igor Makazaga entrenatzaile eta arraunlari, gaur lau aldaketa egin ditu, atzo lehenengo bandera irabazita, eta patroia Endika Perez. Iaz Eneko Sein eta Anartz Gereñoren artean egin zituzten patroilanak, baina aurten Anartz Gereño berriz ere tosketara itzuli da, iaz bietan ibili zen. Aurrekoa bera da Anartz Gereño, eta Endika Perez arraunlari hasi, aurrean ere ibili izan zen, iaz hankeko, eta aurten azkenean patroi, badirudi itsasoko estropadetan Endika Perez izango dela patroia, eta Eneko Sein gaztea berriz errekarako indar gutxiago duela eta bai, aukerak ez, hori bi lemazaik izateak eta jendea asko izatea taldean, ez, badirudi aurten guenetan kroska bat gorago egiteko asmotan Pasai Donibanek, horre lehen utzitako batzuk ere etorri dira, hor daukagu Rumanua, Emil ere, hori jonde etorri biltzen da pixka bat berri aldea joan eta tarteka etorriz, Kepa Arrizabalaga hor dugu, urte batzuk utzita etorri eta berriz itzuli dela, Xabat González ere bai, ondarra bila joan da berriro etorri, eta horretik izan dugu, aurten kroska bat Garikoiz Tolosari hor dago, hori, veterano batzuk lortu dituzte berriro hori itzultzea, eta kroska bat gorago, ez, egin dute. Oso traineru gaztea, hor badira Bizkailu arraunlari bataz besteko adina igotzen dutenak, Emil Alessandroko 27 urte ditu, Anartz Gereñok ere baditu urte batzuk, eta baina gainerako gehientsunak, veteranoen artean Garikoiz Tolosa eta Igor Makazaga bera lehete, baina bestela 23 urte bitartekoa dira gehienak, etorkizunerako hori oso ona da, pixkana ari dira, duela hirugarren ahalegina dute, San Miguel Ligara igotzeko behin maila galdu zutenetik, eta lana ondo ari dira egiten, baina estropada austera atera da era bat Astillero, eta lortzen ari da gainera. Santurtziri 4 segundo jada, Pasai Donibaneri 5, Izuntzari 8 lehen adierazi digu. Hor bakarren batek zierbenakoak izan dela uste dut, atzokoa ez beharra izan zela, ez zutela arraunean ondo egin, gaur beste maila bat eman nahi zutela, eta Astillerori buruz ere, gauza bera esan behar, egia da 8 arraunlari garrantzitsu onenak falta zaizkiola Espainiako txapelketan direla Sevillan, baina uste genuen atzo bertan beste maila bat eman behar zuela Astillero. Eta gaur erneatea hasi ditu nik uste Jose Manuelek, ez, Pentsa ezazu, Astillero hortxe da 4 minutu eta 51 segundo. Astillerok
Kamargori 5 segundo atera dizkio lehenengo Ziabogan, Santurtziri atera dizkion berberak, txanda berean Pasai Donibane 6 segundora eta Isuntza 7. Astillero badoa eta bigarren tokirako leian nahiko parekatuta dira beste 3 ontziak. Badirudi Santurtzi berak ere aurrera egin nahi duela, gehiago sufritzen gaur laugarren kaletik Pasai Donibane eta lehenengo kaletik Isuntza laugarren tokian. Eta irrifarra barkatu. Aurrera koldo bai. Irrifarra gertu duela Emilio Kollantesek, delegatuak, normala delako atzoko etzen bereientzat normala izan, eta gaur gauzak hobeto doaz. Emilio, buenos días. Hola, buenos días. Bueno, ayer fuisteis terceros y fue una sorpresa para casi todos. Vamos, pensábamos, bueno, sí, este es el gran favorito de esta liga. Hoy las cosas van por unos derroteros más normales, ¿no? Sí, de momento hemos hecho una muy buena salida y un buen largo y esperemos corregir los errores de ayer. ¿Hubo errores? Pues yo creo que no quedamos contentos con la regata, pero bueno, cada regata es un mundo y a ver si hoy acabamos como empezamos. Os faltan 8 buenos remeros, por lo menos 8 buenos remeros, y aún y todo estáis aquí arriba. No es de extrañar que seáis favoritos para todos. No, hombre, somos conscientes de que tenemos una plantilla muy buena y muy compensada. Se nota cuando no está la gente del 8, como es normal, porque son pata negra. Pero bueno, con los que estamos, pues estamos ahí luchando, a ver si llevamos la bandera. Sin embargo, existe un riesgo, ¿no? Si no sale todo perfecto, la gente dirá, ¿cómo puede ser que Astillero no gane? Ya, bueno, pero es que nuestro fin final es el ascender. Entonces, pues habrá días como el de ayer que habrá que corregir de los errores y que nos sirva de experiencia para el futuro y para llegar bien a las citas importantes, Campeonato de España, Concha y el primordial, que es ascender. Pues nada, que haya suerte. Muchas gracias. Jaitsiera aipatu du Kollantesek, Astilleroko ordezkariak, eta jaitsiera ez igoera playoff aipatu du, eta playoff aipatuta urten ezberdina izango da. Aurreko urtean 2 kanporak eta 2 playoff izaten ziren 2 asteburutan, aurten ez. Aurten playoff bakarra izango da asteburu batean, eta honela izango da liga honetako 2 onenak joango dira playoff horretara, Galiziako ligako 2 onenekin eta San Miguel ligako azken aurrekoarekin. Azkena izan ere hori berria baita, zuzenean jaitsiko baita. Beraz, 5 ontziren arteko playoffa izango da igotzeko, esan bezala asteburu bakarrean, eta holaxe osatuko da datorren denboraldirako igoera, playoff gogorrak izango dira, 5 ontzi eta leku bakarra, leie izugarria, eta aurretik beste 16 estropada, leie ikaragarri hortarako aukere izateko. Astillerok Santurtziri 2 segundo baino ez, bikain Santurtziarrak, bikain Sotera ontzikoak, eta Pasai Donibane nahiko atzean geratu da 8 segundora, oraintxe Isuntza 11 segundora. Argi ikusten da irudi horretan gauzak nola diren. Astillero austera atera da, ea ez diren eurak hausten, Santurtzi pixkana hurbiltzen ari zaio eta lehenengo Ziaboko denborak kontutan hartuta, Astillerok egin du bai denborarik onena, baina Kamargo litzateke 2, Orio 3, Santurtzi 4 eta Pasai Donibane 5. Ea lan erditan nola diren. Hor dira Soterakoak. Bai, esan berda, lehenengo luze erdi horretan aizea bolada bate altxekin dela, bolada eska, eta guain momentu horretan orain mesedetako bezala luteke barrura duntzeko luze honetan, baino aizea arrotu egin du, zakartu egin du, txanda uste baldintza txarra horretan jokatzen nahi direla. Segundu bakarra. Bai, segundo Astillerok Santurtziri, 8 Pasai Donibane, 11 segundora Isuntza. Leia polita 3. txanda honetan ere. Orden Dika Perez. Biankekoak, Endika Alberdi, Estrugorrera eta Xavier Tamayo Ababorrera. 2. Ziaboga bere ala ingo dute. Lehenengo tokian Astillero, baina alde handirik gabe, gainean du eta Santurtzi.
Pasai Donibane 7-8 segundora, Izuntzak ere ez du gehiago galtzen, 11 segundora da. Ez daki bat zeiten aurretik. Hor da Astillero, oso maniobra itxia, Astillero lehenengo tokian, 55 Santurtzi, 10 minututik beherako denbora, Pasai Donibane 7 segundora ez da urruti, eta 10 segundora Izuntza. Txanda ederra ari gara ikusten. Santurtzikoak arazoak izan ditu aurrekoak, arraun txikia sartu du, gaizki sartu du, ies